gazteon egoera sozioekonomikoaren arduradunak. Lan prekario eta eskubiderik gabekora behartzen gaituztenak. Geure hiria turismora bideratzen dutenak. Eta geure gorputzak nolakoak izan behar diren agindu nahi dutenak. Hipoteka ordaindu ez, edo etxe bat okupatzen dugunean, etxetik botatzen gaituztenak. Herrien zapalkuntzaren arduradunak. Euskaldunak omen diren multinazionalak, zein arrotzak zaizkigunak. 3 kaso salatzearen, gerra imperialistak finantzatzen dituen BBVA, mundu mailan makroproiektu desarrollistak eraikitzen dituen Iberdrola, edota Bangladesh bezalako herrialdeetan milaka langileren heriotzaren arduradun den Inditex. Martxoaren 3an, Guggenheim barrutik, geure miseria planifikatzen zebiltzanak dira. Baina egun hartan, dena ez zen haiek esperetakoaren arabera irten. Kanpoan, ehundaka izan ginen, haien interes eta simboloen aurka ekin genuenak. BBVA, Corte Inglés, BBK, Zara, Women's Secret, Laboral Kutxa, Desigual, Stradivarius, Banco Santander, Deutsche Bank. Martxoan, beldurri gabe aurre egin genizuen. Eta aurrerantzean ere, hala egingo dugu. Zuen makineria guztiaren gainetik. Gertatutakoa estremo hauetara iristea alderdi politikoen erantzukizuna da, ez dituztelako biztanleriaren eskubide eta interesak defendatzen. Urte asko daramatzate PP eta PSOek inposatutako erreforma fasistei men eginez gure ahotsa isilarazi nahian. Zentzugabeko epaiketa politikoekin beraien txakurrak bidaliz, eta hau da, errepresioa eta indarkeria erabiltzen dute gazteria beldurtu eta desmobilizatzeko. Hau argi utzi dute azken egunetan eta gaur bertan egindako atxiloketekin. Denok geldirik nahi gaituzte, inposaketen aurrean burumakur, baina ez dute lortuko. Borrokan jarraituko dugu gure eskubide eta askatasunagatik. Ez diogu gazte duintasuna zapaltzen utziko.